Bueno, nik uste dut, gaur egungo, zera, argazkia begiratzen badugu parlamentuan, bai, gertatu dena da, murriztu egin dela, eta hor anistasuna galdu da, hori zalantzari gabe. Nola baite, bueno, ba, indar metaketak, baditu bere indar, edo indarguneak, edo balio, bueno, balio batzuk, hori ezin daukatu. Baditu ere, ba, bidean galtzen diren beste gauza batzuk, eta da, nik uste dut hor tartean, anistasuna, anistasunaren ispilu izateari utzi diola legintzarrak. Kontuan eukita, Ezker Batua ez dagola, eta kontuan eukita ere, Aralar Sena ez dagola, beste gauza badago, ba, bueno, bai galdu da. Baina, bueno, nik uste hori ere normaltasunez bizi behar dela, eta inoiz ez tragedia bat zela. Osea, azkenean, bueno, laburtean behin berritzen dira legebiltzarrak, demokraziaren jokuan, bueno, pues, badaude golako gertaerak. Azken batean, mira, hemendik aurrea gertatuko den guztia izango da joku politiko normalizatua. Ta ni horrekin, ez dakit, bastante asebeteta sentitzen naiz, pertsona bezala eta herritar bezala. Eta, bueno, ba, egia da, bo, sektore bat gelditu da, ba, ez duena bat egiten. Ba, Euskal Herria Bildu edo hori halako baden ikuste bada sektore bat eskerrean gehiago kokatuko litzaken Ezker Batua Aralar inguru horretan. Baina esan dizut, ba, ez da tragedia bat bezala bizi behar, ez dakit, ni motibatu ninduena politikan sartzea indarkeriaren kontua izan zen. Hori amaitu da, eta beraz, hortik aurrera, ba, beste batzuk etorriko dira, eta egin beharreko bidea, ez.